Kaixo, e, gaur e, mangaberri gure folklorea e, nazketa honetan. E, manga berri bat ez zengo dugu. Eta da... E, ai, eta da ex e, manga. Vale? Eta hortarako e, hau euskaratu dun pertsonarekin... E, Eongo, e? eta orain pasatzen zaituzte torrea, eta hori, egon goea Hector, eta la mirai eta, eta ni, pues hitz egiten e, eta, eta mangari buruz, eta bar. Asi que hori. Kaixo, bioi. Kaixo. Kaixo ba, zer moduz. Ondo, tazuek, zemuz abiltzate. Ondo. <laughs> ondo esan berko, pizkat, hau notatzen zait, ez dago nire hau oso fin, baina bueno. Bueno, eh, zu eh, hasiko geha pizkatu la, la eta, bueno, zeintzea, eh, Hector, esplikatu pizkatu ikusten egon daiteken erantzako, ze, zeintzea, deskribo, kontatu pizkatu zure... Pues, ba, ni eh, ektor deitzen naiz, Iruñako naiz, e, hogeita sei urte dauzkat orain, eta, bueno, pues, orain duela gutxi gora bera urte bat edo, hasi nintzen e, manga itzultzaile bezala lan egiten, eta, bueno, ba, eksbentur delako ez, e, manga hau euskarara itzultzeko aukera izan dut eta, bueno, pues, oso pozik nago, egia esan, ez, ze, ba, manga gustatzen zait eta itzultzaile lana ere gustatu zait, ez, momentuz eroso nago hortan, baina bereziki, bes, zerbait euskaratzeak ez, niretzat, ba, euskara sustatzeko e, balore hori dauka er, ez, eta, bueno, pues, alde hortatik oso pozik. Mm -hmm. Eh, no, eh, o sea, em, eh, hau itzultzeko, exventur itzultzeko, ez eizkuntzetatik itzuli zenun? Ba, nik bereziki e, ingelesetik hartu nuen. Egia da, normalean manga itzultzerakoan bertsio originala hartzen dela, ez? E, Japonierazko bertsioa. Baina kasu hontan e, ingelesetik itzuri genuen euskerara. Baino zuk e, japoniera jakin badakizu. Bai, bai, eta gehienetan nik itzuri ditudan manga, bueno, gehienetan ez beste guztiak e, japoneratik itzuri ditut. Eta e, aurreko, aurreko batean kontatu zen un pixka bat, baina nola, nola e, iritsitzen japoniera jakitero? Osa, ja, e, itzulpen gintza baino lehenagoia? Ja? nola, nola iritsi zinen japoniera jakitera, nola hasi zinen japoniera interesarekin, porque hemen miraik ere, no ba, aki japonieraz. te interesgarri irutzen, zait? Nik uste asiera gantzekoak direla, ez? O sea, nik txikitatik eh, telebistan ikusten nuen dragoi bola, Naruto, One Piece, ez? Euskeraz eta gazteleraz, zeudenak ikusten ikusten dituen, eta gero, pues, ja telebistan gehiago botatzen ez zutenean, pues esan pues non bait bilatu beharko ez. Ta hor, bueno, pues guztiok dakigu, e, hor interneten nola pues, ikus daitezken ez, webgune batzutan, ez dugu gehiago esango, baina hortik ikasi nintzen, eta ba, noski hor azpitituloekin ikusten da, ez? Eta bus, hor ja, adibidez, One Piece ikusten, eta bus, guztiok badakigu ez nola esaten den kaizoku honi oreoa naru. Osea, manga ikusten duen, esan manga ez, barkatu, anime ikusten duen edo nork, nik uste hori esan dezakela, ez? Ta, esan nire lagunei ere galdetzen badiezu, pues, badakite esaten sugoi, kauai, eta holako gauzak. Pues, horrela hasi nintzen, gero izkuntz eskolara jo nintzen hemen iruñan, urte bat, eta, bueno, pues, pixkat, ez, hort, Horte ikasi nintzen, eta gero amazazpi urterekin Japoniera, oza, sea, Japon, Japoniera jun nintzen bizitzera, urte bat gutxi gora bera, eta hor ja, pues, obetu ikasi nun, eta pues, handik iaia ia amar urte pasa dira, eta, bueno, pues, liburuak dauzkatez, etxean, erositak, eta pues, nire kabuz ikasten, eta hola, Eta Héctor, e, zer gara eman zintuen e, japonira serio ikasten azera? Zetan duzu, aziran ba, animeak ikusten eta horla ba, ikasten ikusten ikusten, esaldi bat eta hori, baina bero badago pauso bat, egoan zinela izkuntza eskolara hor ja serio ikastera. E, du, anime ikusten duten asko ez dute pauso hori ematen. Geratzen dira, bokabulario mot horrekin, animearekin ikasten dutena eta listo ez dira bardura gozartzen. Eta pertsona gutxi sartzen dira barroaino eta dute, ahi ba, zeizkuntza polita, ba, zerio ikasiko dut, eta hori zer, eraman zintzuen, ba, zintu horretara edo. Pues, hazi era, nik uste nahiko kuriosoa da. E, o sea, nik ez eta nire klaseki dezen beste lagun batek, ba, elkarrekin izketan esan genuen, haizu, datorren urtean jungo gara izkuntze eskolara, eta bai, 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 Eta, bueno, pues, biak apuntatu ginen, baina azkenean, pues, e, bera e, igual kursu erdian edo juteari utzi zion, eta ni pues, gustatu dan, jarraitu egin nun, eta hortik ja, pues, ja aurrera, ez? O sea, ja hortik ja ez, ez naiz gelditu, dekin nola esan. Mm um zu e, Hector, e, esan dezu e, gauza gehiago itzuli eta zaudela, A, adibidez, e, sa, ulertzen detenagatik, ondo ulertu bat guztia e, itzagin dugunean, ez, ez gaur bakarrik. E, hau da euskera itzuli ezun lengo gauza? Bai, eta momentuz egin euskera zitzuli gauza bakarra. Uh -huh. e... Baina mangatik kanpo agian beste zerbait itzuli duzu euskarara edo ez? Ez, osa, nik bai. manga bakarrik itzultzen dut momentuz. Ah, bai. Eta ez ze beste manga itzulitu zu, horrela, haian entzuliren bati gustatuko zaio? Edo, monez bueno, ez dakit, e, publikatu dana? Edo, Neivaldin zu komentatu? Pues, bai, bai, hori, nik publikatu dana baino ezin dut esan, baina, osea, nik eh, asko egiten dana da, pues, eh, hemen adibez hartu dut nik egindako egin bat, eta da epa, hemen ikusten da bai, bai un llanto al cielo pues, bai. bada bi mutiko hauen amodio historio kurioso eta polita ez eta olakoak asko egiten dut eh, mutikoen arteko amodio historiak ez, ez dakit pues, eh, orain jendeari asko gustatzen zaizkie edo eta olako enkargoak egia da asko etortzen direla Baina, zuk ez dituzu aukeratzen e, eh itzultzen dituzun mangak, ezta? Eh, esaten dizute enpresakoek edo eh itzuli hau. Bai, bueno, gutxi gora bera, o sea, nik daruma deitzen den enpresa batekin lan egiten dut, ni autonomo naiz eta esa nire kabuz lan egiten dut, baina daruma deitzen den eh enpresa honekin eh elkarlanean nabil eta haiek enkargoak bidaltzen dizkidate, ez? Aizu, ba, enkargu berria daukagu, eta ez daki zen bat liburuki dira eta hemen dauzkazu eta pues, e, bota begirada bat eta gustatzen baldin bat zaizkizu e, pues, baietz ez, hartu dezakezuen kargoa edo ez ez esan osea, egia da azken aukera zuk daukazula ez baina Osa, niri ez didate adibidez esaten jo, pues, e, One Piece en urrengo liburukia itzuli ez, Bas, momentuz ja. olakoak ez dira etortzen, baina Bai, eta bueno, normalean ere e, serie berriaren serie berdinaren barruan itzultzaile berdina mantendu hoi da, ez da. Bai, Or, bai. Ezakitu One yeah. kasua in luzea izan da, gian ez e, itzultzaile bat baino gehiago egon dira gaztelerako Ez dakit, baina e, normalean mantendu hoi da konsistentzia agian eta. Bai, bai. Noski, esa alba da beti mantentzen da e, hori, pues, itzultzaile bera izan da, estiloa mantentzeko, ez? Zer, bakoitzak pues, bere estiloa dauka itzultzerako momentuan, ez? Eta hori e, pues, irakurle sutsua izan da, pues, agian nabaritu daiteke, eta pues, azkenian e, animea telebistan ikusita haotxak aldatzen direnean ere asko nabaritzen den bezala, ez? Hai. Eta horri buruz nikusten miraikzuk e, desente dakizula. <laughs> Bai, Doraemonekin gertatu den desastre <laughs> hori. <laughs> Adibidez, bai. Eta e, nola izaten da e, itzulpen prozesua? Zuk no, e, aurrekoan nahi bidez ikerrekin egon ginen komentatzen, eta ikerrek esatezun, e, berak irakurtzen zitula, e, o sea, irakurri itzuliten zula dena segidan edo, e, pixka bat, bueno, arridura gaitasuna edo mantentzeko, ez, okerrez banago, eh? Agar, bai, dai, bai, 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 Eta, eta zuk, nola, zuk nola, egiten dezu, prozesu hori nola bizitzen duzu nola, nola, ba, nola, nola Antzekoa, o sea, nire kasua ere antzekoa da, nik eh, irakurtzen noan neinean, eh, itzultzen noa, ez, eta hori bukatzen dudanean beste buelta bat ematen diot guztiari, ea pues, e, ulertzen denez, Ea, en, pues, hori, e, esaldien ordenak eta zentzua mantentzen duen edo ez, eta hori, eta gero, e, darumaren kasuan, ez, ez dugu bakarrik lan egiten, baizik eta e, daukagu beti, ez? Osta, orduan, nik itzulpena bukatu, berrikusi, e, darumari bidaltzen diot, eta e, eh, kasu bakoitzean, pues, desberdin bat izan ohi da, eta pertsona horrek nik egindako lana irakurri egiten du, eta zuzenketak edo, ta, pues, igual komentarioak edo jartzen ditu, eta hortik ba, nik berriro eh, irakurtzen dut, eta pues, zuzenketak edo ez, edo pues, komentarioak pues, irakurri eta nire iritzia eman, eta hortik eh, bukaeran beste pertsona bat egon ohi da eh, nork eh, guztiori guzti hori irakurri eta ja bukaerako bertsioa sortzen duena. Osea, e, eh, ez eh, neon behiratzen goza bat, por zerto, eh, osea, super, eh, zea motza, eh, telegram taldean ez dugu komentatu, agian komenta ziteken. Ah, <laughs> bai. <laughs> agian bai, Bai, eh, bai, no, bai, bueno. Eh, hain improvisatu eta hain bizkore gindu gugena. Nei balin bazu, sea, nei balin bali zuk idatzi mirai, edo, bueno, Hector Berdin e, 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 ni, nik galdera bat, e, galdera e, bat, e, e, bat neukan, eta jaketal. E, Zera, e, orduan, zenbat irauten du, gora bera, e, e, itzulpen prozesu batek zenbat iraun dezake? E, proposatzen dizuten etik, e, publikatzen dene arte zenbat, bueno, publikatzen dene artez, emaitza finalea egon arte, porque gero publikatu ez publikatu agian, ba, gauza gehiago egon daitezke tartean. E, denbora pasatzen du horrek? Zen bat denborako prozesua? Pues, hori, segun, ze batzutan, iritsi, e, iritsi egiten dira, ez, ez zute, adibidez, Ez dakit, lan hau daukagu eta importaz bazaizu, ba, presa handia daukagu, orduan mesedez egin guzu, ez zer bakizar, eta orduan, e, hori, e, maila iritsi, zuk okei eman eta hortik aste, aste baten burura, ja itzulpena bukatu eta egon behar da batzutan eta beste batzutan, pues esaten zute proposamena bota eta zuk onartzeko edo ez egun bat biegun edo hartu ditzakezu eta gero, pues e, lan horrek bere data, ez? bukaera data dauka Ja, jarrita, eta hor pues, batzutan izanen da e, urrengo aste, edo bi aste, edo hilabete bat, edo bi, segun gero pues, imaginatzen dut e, argitaletxeak e, ze plan daukan, ez? E, noiz argitaratzeko plana daukan, edo bueno, egia da, e, ni ez nagoen ez, e, zuzenean argitaletxe egin claro. kontaktuan pues, gauza bai buruz ez dakidala inbeste baina, imaginatzen dut, ez? Pues, claro horrekin erlazionatua dagoela ere. E, itzultzaile batzuk egoten dira, Osea, sea, zuzaude, e, autonomo, ah. baina itzultzaile batzuk egoten dira e, argita letxe bat ilotuak, edo normalean izaten zate, e, zure, zu bezala autonomo izaten dira itzultzaileak eta dihoa zateratzen lanak. Ba, egia esan da, e, oraindik ez ditut, hainbeste, e, zorikide e, ezagutzen, eta ez nintzen, ez usartuko zerbait hor, ja, e, kategoriko esatera, baina ni pentsatzen dut geienak autonomoak izango garela, ez? E, zaila da argitaletxe bakarrak behar duzun langustia ematea, ez? Hmm. Ba, argitaletxe handia izan ez gero, imaginatzen dut, agian gertatu daitekela, ez? Baina, hmm. bos, adibidez, mangaren kasuan, e, e, nik pentsatzen dut, oza, egia da, nire kasuan, e, nik egiten duan gehiena, e, darumarekin e, egiten du dela, bueno, eta hobe esan da, momentuz, egin guztia, darumarekin izan da, eta gertatu daiteke eta hori bai oso posiblea dela pentsatzen dut, pues beste hainbat pertsonari hori gertatzea, ez? Eta darumarekin ez, edo beste itzultzaile agentzia batekin ez, e, egiten duten lan guztia hortik lortzea. Ze, karo, e, oso famatua ez baldin bazara, e, pues, nik uste normalagoa dela e, hori agentzia batetik lan lortzea, zuzenean argitaletxe batetik, batetik baino. Bai, eta agi, pentsatzen, agian e, serie handi eta luze, o sea, bi gauzak, eh? handi eta luze, bat tokatzen zaiona agian bai bizi daiteke hortik, ez? Agian norrek eman dezake bizitzeko hortik, baina oso kasu puntualak, dia. Ba, imaginatzen dut, bai ez, momentu hontan ez dakit norden adibidez, eh? esateko, One Piece itzultzen duena, baina, karo, One piece bizi daiteke, pues, ez, oza, ez dakit ziur zer esan, ze, karo, gauza da, zuk bizitzeko itzuli behar dituzu, ez dakizen zenbat, liburuki, eh, hori, hilabete bakoitzeko. Eta azken finan, naiz eta, eh, hori, japonian manga aterazenetik, ona iritsi zen arte, denbora bat pasa, eta beraz, pues, liburuki desente pilatuta egon, eta zuk horti tiratzen jun, pues, azkenean noiz bait hori pues, motel duingo da edo agian argitaletxeak ez ditu hainbeste e, eh, segidan atera nahi, ez? Yes? Orduan, bai, bai. horrek ere nik uste pues, erakina izango duela. Beraz, serie, bakoit, o sea, serie bakarretik bizi nire ustez zaila. Mm -hmm. Zuk e, eh, galdera ema daukazu, mire, porque nina ben galderak egiten, eta bazpa, Be, sin más, ah, mas, eh, jarraitu ezak edo galderak egiten, baina... Eh, mm. jarraitu momentu, ya... Ja, vale. <laughs> vale, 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 eh, adoz. Eh, vale, itzen gauza bat, abizatu eh, azken... Vale, adoz. Eh, zera, eta dibidez, eh, orain, eh, euskarazko eh, manga itzuli ezula, eta eh, ba, beste manga batzuk ere ari dia itzultzen, eh, ikus, eh, zer, zer irutzen zaizu, zer beharko luke... E, euskarak e, bueno, industria, er, industria bat ezakit industria bat, baina e, itzul euskarazko itzulpengintza estabilizatzeko kondizioak ematen dia, e, ezakit pixka bat horri buruz nahi gania zure kasua pixkat berezia da, porque e, Kataluniako argitaletxe batek argitaratun bat, e, zerbait da orduan e, zure kasua da e, euskal manga estenan gauza super e, berezi bat, ez? Ba, bai, eta, bueno, eta espero dugu, o sea, espero dut gutxenez nik berezi mantentzea eta honekin zera esan nahi dut. E, hemengo argitaletxe gehiagok euskarazko manga ateratzea erabakitzen baldin badute, eh, ez? E, Exventur atera duen argitaletxeak, Kataluniako argitaletxe honek euskerazko manga ateratzeko kontua gauza berezi bezala, gelditu golitzateke. Eta nik uste Euskaldunok eta manga gustoko dugun Euskaldunok hori nahi dugula, ez? Gure hemengo argitaletxeek, e, osa, adibidez orain, Iker Albarezek, egin duen Cube Arts ekin gertatu den bezala, osa, e, gauza gehiagorekin gertatzea, ez? Ta, osa, nik noski osokoek e, euskeraz manga ateratzen jarraitzen baldin badute, pues ederto, ez? Baina bestalde, pues hemengo argitaletxeek ausartzea e, dela garrantzitsua pentsatzen dut. Right. Bai. Ta alde hortatik nik uste ja aurrera pausa ondia egin dela, ez? Ze ja eh kabe deitzen den, de, kabe deitzen zen, ez? Bai. Harri et, barruan sortu dute lerro hori linea kabe bilduma. Ori, bilduma horrek ja titulo kopuru handiaz, osea ekartzen du, ez? Ezakit ba, no, ziren, baina... Eh, oh, ez sustu uste izidela, baina... Sei. Baina hainbat libururek direkin, bat guntza, bat bai. zei edo tazki liburu guztiak, bai. Eta hori Pero... guztia, suposatzen da iritziko dela eta a iruan dena nahi dut, bimila laurako ekarreko dutela gehiago. Hori... Hori zen dira, Nik hazi pentsatu nuen agian hori guztia zela horrengo iru edo laurteetarako plakitza, baina durangoko azokan esan ziguten ez ez, hori guztia bimila eta iruan aterako da, gero ja gauza gehiago. Eta Karo, oh. bueno. bai, eta hori oso, sea, oso, oso pozgarria da, ez? Eh? Nik uste eta gainera, bueno, pues, eh, nik... Iker Álvarez, eh, o sea, oso profesional landua dela pentsatzen dut, ez? Osea, berak japoniera asko daki, hanbizi da, eta gainera, pues, euskal filologia ikasita, nik uste osea, oso lan ona espero dezakegula, eta, bueno, ja, nik egia da orain ez dudala irakurtzeko beta izan, baina e, zuk mirai esan zenun jada irakurritaz zeneukala, ez? Eta asko gustatu zitzaizula, beraz, e... Bai, Oso egin eta bai, bai. egin irakurterra eta oso gustora irakurre nuen. Bai, e, nik, nik ere irakurriet, eta e, oso, oso interesgarria da hori. E, gainera, e, gertatzen da gauza bat, ez da, daude, bi manga euskaratuta, eta eskiz daukatez erikusirik. Osa, bueno, ez daukatez ba, ikusirik. No? Dia oso ezberdinak. Dia oso ba, ezberdinak, ba, ba. eta eta publiko oso ezberdinak entzako. E, edo beintzat publikoari bide oso ezberdinetatik iritsiko zaie. E, no, eta hori eta hori superinteresgarria. Hori superinteresgarria porque bakarrikan e, tipo bateko gauzak egiten baituzu e, beste jende pila bat ari zeak anpoan usten, tan erioso interesgarri bitzen zait, lehengo bi gauzak, izatea oso ezberdinak, horrek egiten du askoz, e, agian, irugarrenean, e, askoz jende gehiago egotea di, porque izan daiteke, edo zer, eta hori oso guai dago. Bai, egia ba, da. Zela oso ondo dago. Ta, bueno, nik uste, orain dik, zuzeneko honetan ez dugula esan, baina jendeak jakin dezan zergatik diren hain ezberdinak ez, ba, QB Arts, bueno, hori ja aurkeztu zenuten, eta espenturreren kasuan, pues, ez dakiten entzako, izan hori zateke, pixkat, e, e, kodomo deitzen da ez, e, manga mota hau, eta hori, umentzako ez, edo, gutxenez, ume, umei bideratutako manga dela eta kasu hontan bizkat pues zientzian eta giza gorputzean barneratzeko den historio no esan, aventurazko historia bat dela, ez? Orduan, ba, ba... O sea, manga ezigarri bat eta, o sea, irakasten Ni, dizkizu gauzak, baina ez da testu liburu aspergarri bat bezala aventura estiloan eta eta divertitzeko ikasten duzun aldi berean, ba, divertit zara edo. Horia, historia, horia, e, Gernika sartu zaigu, kaixo Ilian Hala. Gernika. Haupa. E, <laughs> <Aupa>. <laughs> Esto, bai, e, de hecho, e, agian orain izan diteke momentu hona iake pixka bat itzein dezun hortaz, agian izan diteke momentu hona itzeiteko e, pixkat e, zert, zertaz di joan, x pixka bat e, jendeak ikusteko Ez, e hori. Orduan jarrikoet beste estena, vale? Vale. Ofer, ondo, uste ondo ondo dago laia. Ai. Bai. <laughs> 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 ah. Auch. Eh, ah, vale, ez, vale, vale, vale. Barkatu, barkatu, barkatu. Eh, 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 barkatu. Jen, Se liatzen nahi, nahi barkatu, eh? Barca, a ver, eh, itxen, lehen gora bueltatuko naiz, eh, oaintxe konponduko vale, baina? <laughs> vale, vale. Arazo teknikoak, vale, arazo teknikoak. Vale. Eh, a ver, orain berriro, eh? eh bigarren saiekera, a ver, orain, vale? Bai. Ondo, vale. Vale, pues jarriko eta hau, eh, audio gabe igual. Eh, Eta, bueno, hori. Ba, pixkat, komentatu, zertaz dijoa eh, x -venture. Pues eh, Xventure badaukagu hori, ex, Xventure taldea eta Vale, e, eh, Nick Xventure flipatu bat bezala gelditzen nahi naiz. No le esa Es, o sea, sin más, eh, es, es que eh, es naiz berez, euskera garen ez, ez naiz ingelez, ah, vale. eh, esaten vale, vale. zaiatzen, sin más. Vale, hat, bueno, bueno, eh, ba, esplikatu zertaz eh, di, Juan. Hori, pues, eh, hemen ha, ikus daitezke eh, bueno, Jake, eta xerri, eta badirela taldeki bi pertsonai, ez? Eta, bueno, guztira, horrein ez dakitzen bat ziren, baina Xbentur taldea badira e, Darwin deitzen den, e, nahit, zientzialari batek daukan talde bat, ez? Eta hor badaude bera, Darwin, eta beste e, beste kideak ja guztiak direla edo gehienak umeak, ez? Eta, hemen kontatzen da, nola e, momentu batean e, ez, ez, ez dakite zergatik, baina e, Darwin doktoreak e, lokartu inda eta e, ezin dute esnatu ez eta ondoren ba, e, hortik ja azten dira e, saiatzen, ba, ikertzen zagetan zaion Darwini, baina horretarako sartzen dira bere gorputzaren barnean, eta alde hortatik pues, niri burura ekarri zitaidan, nola itzen zen, e, autobus magikoa, ez? Ni ni pentsatzen eh ezakik no la eh, eh bertan baina celsa work eh, Ah bai para kusimo eh. hmm. Bai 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 hori ere egia da baina claro jataraku saibo pizkat nikuste eh adin geiago duen Bye. publikoaren dela, ez? Eta hau nik esan nuke e, naiz eta batzuetan hitz tekniko asko izan bos, bideratuta dagoela ume txikien ez? Ta, bo, ba, gainera, azalpen guztiak ez, baina gehienak agertzen dira pues hori, badauzka kapituloak eta gero kapituluen artean badauka azalpen gehiago eta hori zuk nahi baduzu irakurri dezakezu eta bestela saltatu dezakezu eta ez dago arazorik, ez? Eh, E, gainera, gauzat genu nahi genuen aipatu, patu, txun, eh? nahi, nahi ze, barkatu, eh? E, <tusurra> Au. <tusurra> ah, bale. E, e, osoko, osoko gauzek, da, da kartzate e, kartak, ez? E, eta kartez gain, e, e ex edo ex edo dana baitare, eh, dakartza, bueno, egin dute, eh, jeiant eh, olako tratu bat, ozakit, eta orduan, eh, oza, sea, liburuki bako dator eh, gauza txungo baten pelutxea. Eh? <risa> <risa> erako, zi, huekunean, huekunean, Bai, bai, eh. eria, egia, haoz. Eh, panpintxo hauek bakarrik datoz, eh, aurrez almentan erosten baldin ba, hau da, lehen liburukiaren aurrez almenta aspaldi amaitu zen, eta bigarrenarena ere duela gutxi amaitu bai. zen, baina uste dut ala ere webunean erosi daitekela aparte. Ojo, bai, daude, ojo, ojo, bai. Eh, bai. dik daude. Ez nintzen sartu, e, eh, denbora batean, eta eh, ez nun ikusi, euskarazko, oza, sea, daukala eh, e, eta euskara, Ba, eta eman da, e, e, filtratzen dira euskarazko gauzak. Eta orduan hori, e, daude, e, a ber, eski kontua da, liburuarekin erosten bali mazu, askoz merkeago ateratzen dira, eta gero dauzkazu separatuta. Dena den, e, eneko, e, klikatu e, horretan, no? liburua gehi globuloa. Ez a ke, suposatzen da, horrez almentan bakarri dela ez dakit hor duen, baina teorian ba... aurrez maituta dago eta hori ezin da erotzi, ez, ez, ez du jartzen, ez du jartzen, Agian ez eguneratu gabe daukate, edo agian erotaiteke orandik, da, agortu arte daukaten esto. Posiblea, Esa, ba, hori, esan, esan dut lehen gauza turbiak, baina e, eh, gauza turbiak lehenkoan dira, lehenkoan e, eh, koronavirusa oparitu ziguten. Ja, yeah, <laughs> eh, eta bigarnean globulu gorriak. Zer, eh, gainera, eh, da bastante hau esantzun e, au, e miraik eta gila e, da, da gauza bastante gaurkotua ez e, koronavirus bai. abezelako gauza dialako bai, oza, lehen, lehen aipatu egiten da koronavirusa eta suposatzen da irugarrenean agertu egiten dela ere edo eta, ez naiz iritzi baina zerbait irakurri nuen non baina, ah. baina, lehenengoan aipatu behintzat aipatu egiten da Eta, bueno, lehen eneko esan duzula karta, E, mm. e, Hora, bai. Bai, liburuki bakoitzarekin karta bat e, dator, honetan zuenetan... E, bai. pilori, ez da hori. hori? bai. Eta e, hau osokoek egiten duten zerbaita, eta ez da ekspenturrekin bakarrik. Hau da, haiek ateratzen dituzten manga guztiekin beti e, oparitzen dute karta e, hauetako bat. Uztu dut bakarrik aurrez erosita, ez daki. O sea, dendetan adibidez karta gabe etorriko lintzateke. Eta hori, ba, aterako utenean adibidez e, Megaman, e, Megaman eman gauztaraz, hori ere oso duela gutxi e, eman zuela albistea, ba, etorriko da ere, liburuki bakoitzarekin, alako karta txiki bat, ba, Megamanekin, edo beste pertsonaia batekin. Edo. Eta hori, ba, ae, webgunetik edo aurre almentan erosiz gero, ba, joan zeitezke bildu matzen ba, aien kartak, ez? Eta, ta, ideia polita iruditzen zait, argitan moduan edo alako toke berezia ematen dio, edo ez? polita da. Ba, bai, ideia bai. bai. Ideia asko gustan zait, esan hori bai. Ta... Eta, bueno, Egu egunea erakusten ari garen esori, ezaketa ipatu egun dagoeneko hori, lehen eta bigarren liburukiak salgai daudela. Eta bigarrena, mm. ez, duela egun batzu, azteren bat ipin izen salgai, baina denda batzuetan orandik norandik ez dago, ez Egun hauetan egon beharko litzateke Ba, izan dago dagoeneko egun hurrengo egunetan. egon hori, beharko lintzateke. Eta horrekin batera lehen liburukiaren e, berrin primaketa bat egin da. Hori bai. ere, aiteke, eta hori ere salgai aurkitu daitek eta hobekuntza bat zukomen Bai, bai, eta garrantzitsua da esatea, bueno, eh, ni ez naizenez oso komiks, ez, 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 ez asko esan, baina esan beharra dago eh, lehen liburukia lehen, lehenengo inprimaketan erosi eta irakurri zenuten ontzat bereziki, eh, bueno, pues, bakarrik esango dut, mesedez, eh, beste, pues, agian, E, gauzatxo batzuk ikusi bat zenituzten guztoko izan dituztenak, mesedez e, e, berriz konfidantza jartzea eta beste aukera baten bateaz, e, e, nik uste, e, edo gutxenez espero dut e, ez zaretela damutuko, eta beraz, bueno, pues, e, alde hortatik e, berriro konfidantza hori jartzea, Pues, eh, asko eskertuko nik gutxinez, eta ziur naiz e, osokoek ere e, ola pentsatuko dutela eta bueno e, gainera bos, animatzen zaituztet edo zein galdera edo izan da e, nik uste haien sare sozialei soziale mezua bidaliz ez dutela arazorik edukiko erantzuten eta hori e, sa, nik hau e, da esan dezakedana baina hori e, bigarren liburukia oso interesgarria da eta bueno, falta den hirugarrena ere, oso hirugarrena nire uste gutxienez oberena da eta beraz eh, animatzen zaituztet ez galtzera, ez? Ba, ba, kigu noiz da niru gutxi gora bera? Oh, Edo ez daukago estimazio... Nik gutxenez ideiarik ez. Ideiarik ez, vale. Bueno. Ei, uste dut ba. edo lako zerbait, baina ez dakit nondik ateratzen inaizen datu hau. E, otxailan esan zigun e, eh, ikerrekateako ziela, ah, vale, kube hartzen, aki ba. aien hori aizea pentsatzen ez dakit, ez eh? Agen Agen, zida, ba. okay, bai. Baina, mutxinez, eh, orain arte jarraitu duten erritmoari ba. kasu eginda, izan daiteke, bai. Osea, hmm. lehenengo liburukia noiz ez, ez zen atera duela inbeste, ez? Irailan. E, eh, usta, Uztailan, segon, pentsatu aberez, baina nik uste iraila ira aldera atera zala. Edo, bai. a, a, edo abuztu amaieran izan zen. Ez eh, eske... Abuztu amaieran izan zen, eh? bai, ni, ni, bai, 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 Agero, bai, bai. hau duela gutxi atera denez, ba, nik uste pentsatu aitekela, hotzailean agian, agian egon daitekela. Ba, magera, agian apirila arte ez, eh? Ba e, ikerrek e, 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 esaten du, ikerrek bederat, oza, ikerrek zeik esaten du, nik bigarren liburuki aurre salmentan erosi dut, eta oraindik dik ez ezaitel du. mira iri ere ez aio Ezakigu ez nik ez eteskatu aurre salmentan, orduan, ez dakit eh, noiz, er, noiz baino hori. Lehen liburukia tardatu zidan bihazte. Eh, pentsatzen dut, e, argita txikioa izateak bere gauzak dauzka, eta nik pentsatzen dut e, hau dala horietako bat. Arian, nik, nik ez dakit beraien e, lankarga zein dan, baina, klaro, argita letxe txikioa bali eta errepente, jende pila batek eskatzen bai zu, pues, e, dalako gauza bat e, katalan ez da gola, dalako gauza bat e, euskaraz euskera ez da gola, ba igual, <laughs> igual dizu. Osa, Benade, dakite, oso ondo Obeto kudeatu barko lukete, esan nahi dut, E, data bat ipintzen dute, esaten dute, eguno honetan ipiniko da salgai. Baina eguno horretan ez dauka inork, ze ez da, ez ni, dendetara eritzi, ez ba, eh, baldin bauzu internetetik ez aizu eritzi ez zera, hasi ke, zuten dendetara eta eta etxetara, e, data hori baino lehen, data horretan egoteko. Ni, ni gauzat esango izudet, ni Neri zait futbol amerikarra, bale? Neri guztetzen zait futbol amerikarra, eta erosiet kamiseta bat e, ikusi ez Shield hogeita bat? Animea. Espanya, bueno, berdo. Pues, eh, horretan noña ritutako kamiseta bat eh, eskatu dut, bueno, eh, izena eh, personalizatua eh, eta eh, estatu batutakoa, eh, o sea, eh NFL, futbol amerikarra. Eh, <laughs> iritsi behar zan sortzian. Sortzian. Oa oh, indik ez eit iritsi. Ordun. <laughs> yeah. Ordun. Ordun. NFL dala megaindustria bat. NFL ibiltzen bali bada biasteko aterapenarekin nik ezin diot, nik e, moralki ezin diot todos hori esan ezer nik pertsonalki, osea, eh? O sea, haudan ere gauza, eh? baina nik ez diot esango ezer ez oso hori e, atzeratzatik nahi dut, NFL atzeratzen bali bada oso ez da atzeratuko. Bai, baina e, NFL estatu batu eta eta... Ez, europatik, europatik, Europa da, europatik da, eh? Europa da, porque azkarra goiteko, o sa, que... Ez, Abestea, e, ga, garaizaleak dira, dira, garaizaliak dira, porque gabonak mm. dira, o sea, e, horrek hor eragin nazko, e, gabonak dira, eta kreston, zera dago, o sea, e, argitaletxe txikia, gehi gabonak, eta bueno, nik pentsatzen dut, o sea, ez dakit, eh? baina, e, pentsatzen dut, karo, ai, agian oitutak egongo direla, ez, haien aurre salmentak e, Kataluniarako bereziki edo jartzea gehiago, ez, e, gauza asko egiten dituzte katalanez eta izango zen lehen bigarren aldia kasuntan, claro. euskaraz euskera segiten dutela zerbait, orduan, karo, ez da gauza bera, zure, osea, zu Katalunian egon eta Kataluniara liburuak bidaltzea, edo zu Katalunian egon eta Euskal herrira gauzak bidaltzea. Ena den gaztelania zateratzen duten ez ere dagoeneko estatu osora bidaltzen. Eongo dira, o sea, euskararekin zartu aurretik ja den bai. estatu zora, bidal. Ikerrek zeik esaten du eh, Gabonekin saturatuak egongo dira korreosekoak, ya te digo, ya te digo. Eh, e, Ilidan Gernika, que esaten du, atzera penek abenduko bigarren astean ez dute zertan argitaletxe de empresaren gauza izan behar. baitare guzti zaos, baitare guztizados, baitare guztizados. E, bai, Eta, eta esan nahi gauza bat, eta eh, oso ondo dator gai hau ateratza, porque eh, relazionatu ezak, da, e, argitaletxe txiki bat, eta Katalunian, oso oinarritu agian, Katalunian, ez? Eh... Oso, oso ez, oso... Bueno, eh, eh, e, da kontua da, claro, e, Euskal Herrian agian ez dute gauza asko, e, gauza asko egin eta egondia zeltasunak, zeiltasunak, nik irakurri eta egon zeiltasunak aurkitzeko, aurkitzeko manga. Ja. Porque, claro, e, ez duk daukazunean sarea, beste leku batean, eta espanditzen zenean, bueno, espanditu edo, edo, pro, edo provisionalki, beste leku batean interesa pizten dezunean, pues gertatzen da, eh, ba, gian ez dituzela, ez, eh, liburu eta kontaktuak, eta, eta yeah, orduan, yeah. e, kostatu da, kostatu da esente, eh, ez, eta orduan, eh, so, animatzen dut, e, e, ikusten egon daiteke ba, ba bere herrian edo ez balin bago liburutegian, ba eskatzeko, ekartzeko, ba, gehiagotan egoteko ez. Ah. Ba. E, beste ila, ba. e, zen, webean bakarrikan egonda eta ueba izan da Kataluniako argitaletxe batena, ba, ba. eta gaine argitaletxe txikia, ba, impacto oso mugatu eduki e, eta ordun e interesgarria ba, ba, jendeak eskatzea, bueno, pues, interes eduki jendeak eskatzea beren, Herriko auzoko liburu dendetan, e, ekartzea. Ba, horrela jende gehiagok ikusi ezan, eta guzti eza, ezagutzera eman azkenean, porque... Bai, eh, bai, bai. Guzti eza osea bai, eta ezagutzera eman dadin ere, e, jendea animatzeko, e, mangaberrin egin genuen ba, katalogo moduko bat sortu dugu ipintzen horre euskara esatera diren manga guztiak eta bai. eta gara katalogo handitzen eta hori ba e, hori horrialde hori zabaltzen baduzu ere horrela E, jendeak badaki non aurkitu zera. zer. Horri Or... alde horretatik zutenean eramaten zaitu ba argitaletze horretara, eta hor o sea, or, ikuste duzu euskaraz dagoen katalogozoa eta bai, e, eh, norbaitek, norbaitek elbidea pasatzen bait, eskertuko nuke, bai, no, bestela nik aurkituko, eta eh, baino, sea, demora Telegrametik. behar. Telegrametik. Ez, e, jazta, jazta, bertendu, bertendu, jazta, berdindu, jazta, jazta, jazta. <coughs> E, ni, ni onta nao, e, zuek hitz egin bitartu. Ah, bale, vale. <susurra> <susurra> Kaixo, Hector. Vale. Kaixo. <laughs> ba, ba <susurra> ni kere, esan nahi nun horri buruz. Egia da, gutxenez iruñean, eh, pues, ezagutzen nauen jendeak galdetzen zuenean, pues, ez dakit, liburutegitan edo dendetan edo, jende askok ez zuela ezagutzen, eta ez daki jendeak euskeraz manga badagoela, ez? Claro. Da, naiz eta nik egindako lana izan edo ta eh pues hori eh kasu hontan Cube Arts edo pues beste gauzak ateratzen direnean edo zein izan da, pues oso ondo dagoela e, norberak erosi edo ez, pues hori ja, pues bakoitzaren ahalmenaren kontua da, baina esatea ez, oie, ba. gauza hau dago, eta guk e, erosi nahiko genuke, e, ekarriko duzu emesedez, eta liburutegiera Liburutegi era edo ka, u, pues, e, kasuan gutxinez eskoletara ere eh, jundaiteke funda, norbait esatera, ez? Ze, pues, umentzako ere oso ondo dagolako. Hmm. Yeah. Ba, e, nik esaten eh, dut erdi serio erdi eh, eh, kiu, e, bartzek e, deitzen dula atentzio gehiago eh, ume gazte nera beharena, eta e, e deitzen dula atentzia gehiago e, ezitzaile eta gurasoena. Eta, ba, ba. osea, berdin ba. berdin irakurri egitekela, baino, e, osea, gauza bat, da, e, erosinazu eta beste da erosiko dizut. Bai. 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 Bai, hori eh, aitortu berra dago eta horrela eh, ze claro, eske hori Bai, baina ez da, ez da, ez ez da, ez da, ez da, baina, hori, pues, nun dijo behar den, pues, nire iritziz gutxenez, eskoletako irakaslei izan aizu. Eh, zu, zuk, zure umeek hau ikastean, nahi baldi mauzu, agian, e, eh, obe daukazu, manga bat aurkeztea, liburu totxo bat, baino, ez? Mm. agian, pues, hortik, umeak ere sartuko dira, ez, eta irakurriko dute. Eta, gero, pues, Cube Arts, eskolaren ondoren ja pues mm. txat, edo bezala irakurriko dute, ez? Eta hori ah. bai, horrela da eta ondo dago, eh, nire iritziz. ze karo ba. pues, liburu bakoitzak bere el muga dauka eta ta listo. Bai, bai. Eh ni ni eh, ez pixkat esceptiko bezala nerik uste dut zaitezko eh, Dr. Stone eh, ikustea, ikusi indetez ah, vale. Dr. Stone ikustea kostatu zaitezko, oza, sea, esaten un pff, ez, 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 di joan, erikine, ez dihoan erekin, ez dihoan erekin, ez eta mireirekin egin un bideo bat eta mireik esantzun, ba, superrondo dago no seke, tal, eta ikusi nun eta tragatu nun, ez, ez da izan ikusi nun baino a ber, igual kalentaba da baino Aste baten, aste baten igual ikusi nitun zeuden atal guztiak, en plan mm -hmm. e, atrakon. Eta Ay. eta hori gertatzen dala, osea, e, azkenean gaur egun daude gauza kontatzeko modu ezberdinak eta iruitzen zait, e, goi egon daitekela. E, e, no. vale, e, orduan, hau, haber, e, e pantalla unekan, pantalla hui igualken dukoet, eta jarri, bueltatuko nahi zontara. Vale, Ba hori, eta, bueno, lehen ikusi egun pagina horretan baita ere zeuden e, urrengo etorriko dian mangak, que gu, e, igual e, gutxe ipatu da, baina e, o sea, e, kabe koak eta e, oso kekarriko duen megaman, megamix. Bai, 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 hori ere garrantzitsua. E, zuri, e, jaigual pertsonaria juten, zuri ze, ze bueno, pertsonaria edo, eh, ze genero gustatzen zaizu edo ze genero gustatuko litzaizuk eh obraren bat gustatuko litzaizukena ja pizka bat e, ametxe egiten badago obraren bat gustatuko litzaizukena e, euskaratzea adibidez ba bai osea egia esan da nik uste claro e, animea jadanik e, zegonda ere o sea, adibidez One Piece manga euskaraz zegotea pues e, izan izateke la hostia baina gero bestalde ere pues, badaude beste anime batzuk ez ez direnak hain, hain ezagunak, eta niri ere pues, hori asko gustatuko litzai dake horiek e, euskeraz egotea A, e, adibidez ez daukate mangarik baina niri asko gustatzen zait psychopas ez da nola distopia moduko bat eta eta bueno gero ondo pentsatuta Fullmetal Full Metal Alchemist. Fullmetal Alchemist Brotherhood euskera zegoengo balitzia, vamos. Mm, ya. Dice copas. Habían esta asko eta posiblea da. Ba, ez dakitzen bat diren. Ez da eh sorry, eh sonen izateko ez da oso, ez da oso luzea, ez? Ze animea mm, bai. 74 edo bai, kapitulo dira. Baina hori, niretzat, eh, vamos, gutxienez niretziz, eh existitzen den animeriko berena izan daiteke agian Full Metal Alchemist. Hori niretzat, eh? Osa, nire... Claro. Ogeita zazpi eh. Azazki, Badira kotxe, eh? Ogeita ne, Neri gertatzen zaiten gauza bat, eh, dala, supertsungua, horlako eh, elkarrizitetetarako, da, eh, nik ikuste dituten gauzak daudela oso oinarrituak nire esperientzien, eta nik ez ditut ikusten zerrenda, nik ez, et, nik dan popularra, zer bueno, ar, gauza batuko gai, baina. Eh, normalean, nik ikusten dut oso oso oso, oso nire nitxoko adian gauzak. Eta ordun eh, pues, daude gauza haundipila bat ez ditutenak ikusi. Eta batzuk ez dutenak ikusiko inoiz ez ez aurkan agolako ez, ez ez simplemente ez, na, naute ditzen. Eta e, eh, neri markatu ziaten bi gauza, bueno, bat eh, oso bioa da, porque Criston kaka emate detorekin, eta juri honaiz, e, eh, juri honaiz asko gustatzean, eta beste gauza bat, e, eh, a ber, ez naiz horren fana, baino irudituko litzake fantasia totala, egotea euskeraz, eta da jikarunogo. nogo. Bueno, hori ez da ari? go jolasten aritzen diren oiek? Bai, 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 da, da, ispiritu e, bat, go jokalari baten ispiritu bat, dago na go, go e, tabla batean, esartua sartua, eta, e, pues, dago gauza zarrekin jarria, eta orduan, pues, bat juten da, eta, pues, lo tipiko, e, aladin bezala. E, azten garbitzen bezala, edo horrelako zerbait, eta, errepentea, agertzen da, eta, Azten da ispiritu hitz egiten, eta tipuak erantzun iten dio, eta ispirituen en plan. Osa, baina ikusiten azuta, bai, ikustez haitut. Eta hortik azten dia, eta erakusten dio, goa zer dan, eta pos, juten da, pausos pauso ikasten eta horrela. Nire no, no, no. gusten zaizkit asko, e, zientifikoak horrela ez dut ikusi, baina nire gusten zaizkit asko e, gauza superespezifikoen inguruko animeak, en plan, e, ezakit, e, jakitate japan eta olako gauzak, jakitate japan izan zan, jakitate zan, ez? Ola zan? Bai, izan bai. Ja, jakitate e, japan. Bai, e, zala amasando japan gazteleraz. Eta, uh -huh. zan, e, tip, bueno, pues, tipo bat, esatezula, a ver, en, los franceses tienen su pan, los no sé cuantos tienen su pan, los no sé cuántos tienen su pan. E, yo voy a hacer el pan de Japón, el Japan. <risa> <risa> eta zan, eta zan, hori, pues, e, juten zan, e, gauzak, e, okine izateko gauzak ikasten, eta zan dena okine izateari buruz. Tanei, olako gauzak, iruitzetaizkit e, liliuragarriak. E, Arkakuso pasatu da, kaixi irukote, mirai kuin. Eh, ah. Ai, mi esker. Ba, hori izan beritzateke, pizkat, eh, eh, ez dakit, adibidez, eh, xokugekin oso ma bezala edo, ez? E, xokugekin oso, ez da, hoi ez da, zagoten hori ze, aztertaz ba? Zukaldari eh, buruz, ez bai, da? Bai, ez da hain espezifikoa, oza, ingeles ez bada food wars. Vale, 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 vale. Eh, este tipo sí, baño, baño, bai. Ba, ba. Eh, usteet, usteet e, eh, noiz baita esan detela hori ikusi beharret. baino ez dut ikusi. Eta gero, goarekin erlazionatutan nire asko guztetan zait, e, eh, olaion. Eh, eh, hori da, march, no seke, march Camps, bai. no seke. Eh, eh, bai. Hori, ah, goarekin lotuta edo, no. Xogi. Bai, ez, baina mai jokoa, azkenean. Bai, baina, bai. Baino. Baino. bai. Baino. hori, e, eh, jokatzen pizkat irakasteaz aparte, Eh, pues oso historia polita dauka, ez? E, eh, bulinari buruz eta pues nire asko gustatzen zaite nola itxe egiten duen eta pues, eh, gero lagun tasunari buruz edo, Osta, bueno, oso polita ere itxe zaite orokorrean. E, reki reke que se du Shokugeki zu buruz da, baina etxi asko dauka. Bai, etxi gehiegi. Nik ez dut ikusi, ahora Erdia, su calderitza, erdia... Eh... A ver, egia da, egia da, hori e e dala, joder, neri fl flipatu zian pila bat, eh, eh, iuakak eruda anime batek, eta zan, eh, kirol eskala buruz. Ostras. Kirol es buruz. hori euskaratzen bada, ojo. Bai, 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 eh, de hecho, de hecho, bai, bai, eh, eta... Eh, eh, yo a pedal ere, o sea, yo a music pedal, Mercedes, eh, Mercedes. Eh, bai, eh, zan, hori, quiero el escaladar y bruz. Ta hago, quiero ta claro. A ver, ilustra tu cuet. Goraka. Vale. ¿No? Goraka. Uh -huh. vale. vale. Ta de repente... en plano, bat. ta, esatezu a ver, <risa> centrémonos, <risa> centrémonos, colega, centrémonos. Zentrémonos. Eta, eta, jode, esan nahi, et, horrelako mierdak batzuk eite dituzte rekurso faltagatik. En plan, ez daukat historia, eta orduan, pues, mm, sabes, jartzitu horrelako irudiak atentzio ditzeko, baina eski horrek historia dauka, Osea, sea, eski que historia dauka, Horrek ematz. Ba, baina eski horrelak jartzen baldin bagara, zer esan, ez dakit, eh, fairy tale diburuz. Eski fairy bada, en plan, eh, historia hemendik dator eta pues momenturen batean sartzen dauk sartzen dute hor eh Erza eta bere e, bere ez dakit bere modo berria eta bere modo berrian ze kasualitate daukala gero eta arropa gutxiago bende. e, hori ideak ulertzeko ere One Piece-en adibidea ipin daiteke primera bai, One piece hori bai, bai, gertatzen eta, ni... eta historia ezin daukatu ez daukala Hori, bai, bai. Ez dakigu zer gatik erabakizuten eh Nami eta Robin oso pertsonaia interesgarriak zirela, pues eh pertsonaiakendu eta bakarrik, pues hori. Vale que sea, o ne, sea, ne, Neri horrek, Neri horrek pertsonalki eh que en Matoi, o sea, esa da como es que es que pizka gai kurra tu tío. Pizka gailo kurra, ba, es que ganira, balimba historia. Ose, zen, iguak akeru da super guai. Ose, gainera ez es que eh, jarri zan momentu super porque kiroleskala da izan zan olimpikoa lehen aliz. Mm -hmm. Eta justo aurretik jartze izu teorita, orduan nik tragatu nun dena, porque neri kirolak asko usten zezkit, eta esan un bua, oain, hau eh, ikusikoet, eta izango naiz, esperto, kirolo olimpiadan, <laughs> edo tragatu nun guztia, eh? benetan, tragatu nun olimpiadetan kirolo kirol, Oli... eh, kirol eskalari buruzko guztia, porque ezan como, hau, ah. <laughs> eh, como, vamos, Desde pequeñito, desde pequeñito, quiero la escala <laughs> bai, bai Vale, <laughs> es... vale. Ni guste, horrelako asko gaudela, ez? Ose, agian ikuste duzu ez daki zer, eta ja hor zaude rollo, buah, ni orain esperto bat naiz, ez daki zer, eta gero buskonturatzen zera, noski ez zarela. eta ez duzula ideiarik ez, eta, bueno, baina zerbait ikasi duzu, bai, baina jazta. O sea, bai, bai, baina, e, e, nire zait, e, hori ematen dizuten animeak, de, de horren beste, horren eh, espezifikoak bezala, eta, como, Eta, eta de hecho, de hecho, eh, nogo, eh, bilatzen nengola ikusteko. Eh, ezen, ez un ikusi momentu horretan, eh, ofizialetan. Eh, aurkitu nun, rediten, eh, zerre, da un pozo, eta rediten aurkitunun nun jende pila bat, azizala goa jolasten ikusitzulako jikaru nago. Mm -hmm. Osa, eukizun kriston estan dagoak, go jokoak, Porque, eta nik horrein dijo la estendete. O sea, pasa que da oso joku e, mega burmuña, ba, gizu? Bai, bai, bai. O sea, pff, eta orduan nik horrein dijo la dala, e, txumego dia... E, bai, o sea, bu bukaerak, ez? Ez dia bukaerak. Baina da, e, ajedrezeko, o sea, egun karitan jartzuten ajedrezeko hau bezala, dagola ah, posizio bai, batzuk... Bai, bai, buruketa bat bezala. Osa, bai, bai, bai. soluzionatu behar dezu, nolait. Da, hori. E, nola, nola, utziko utziko zenuke bizirik, e, nola utziko zenituzke bizirik txuriak. Eta, pues, egin behar dezu jokaldi bat, txuriak bizirik usteko eta horrela konzak. Eta horretara jolasten dut, porque hori azkarra, eta, bueno, hori ondo maten zait. E, baino, pues, nik hemen, pues, mai azpian daukat hemen eh, go tablero bat, ozak. Sea, que, eta jolasten dezu, eta jolasten dezu. E, ba, mai bai, iruñan badaukat eh, lagun bat, eta berak irakasten dit, ze bera e, eh, ia, ia profesionalki jolastera iritsi zen. Osea, ez iritsi, baina bidean zegoen. Da, da kuriosoa, e, eh, animezalen eh, munduan, daukagula eh, joera hundia e, eh, japoniako itura kartzeko, ez? Z Zukere zu, zu ikasi zu xeogia, puede ser, mirai, e, bai, <laughs> baina uste dut astuta daukadala. Hector, zuk badak izu sogian Bai, eta hemen ba. guau ez duzu sinetsiko, baina sogi bat da. Osa, hau Ai. irekitzen da, eta hori ikusten diren laukiak, hori entzuten ari den rekirrekek ere esan dezakez, berea da, sogi hau. Ai, ba. Osa, eta Eba. hor, barruan daude piezak ere. Eda da bat egin bar dugu jolazteko sogian. Bai, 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 nahi duzutenean egon. Sogi, ba. nik eramango nuke sogi, eta goere, bai, Eta nik bat, bat espiritzeko kartak erabango ditut ere bai. Ni, ni, sentitzen naiz, ni sentitzen naiz super tontoa, porque, bueno, a ver, ni oso naiz eta ez dut inoiz jango, baino. E, ez dut, eh, ramen ez dut probatu, tio. Osa, ramen ez dut probatu. Esat, <tareng> eta, eta denbora guztian, leku asko, osa, seria askotan dabe, denbora guztian, ramena jaten, eta, osa, ke mierda komiendo, tio. Osa, ze ez jaten, ez dakitzen ez dut jaten. Eh, ah, baño, bueno. Baina nik badauzkat lagunak, egute ziela erramena jatea. E, eta horrela, osea, bai, bai, e, atentzia asko hitz bai. egiten zer baiak, porque e, ez dakit beste e, fan espazioetan hori gertatzen da, baina e, pues, animearen munduan bai gertatzen da asko. Eo Japoni ere baita ere, zuek egin dezuena, eta horrela koz. Bai, baina jende asko egiten duena, osea, niri gauza hauek nola baita, gauza osasuntxoak, gauza normalak, iruditzen zaizkit, baina gero badago beste ez otaku mund mundu honetan gertatzen diren gauza batzuk eta badira ez, jendea hasten da pizkat era arraro batean, ez? Ez dakit, japonierako hitzak edo erabiltzen eta ja. zu, kalean zaude zure lagunekin eta norbait azten da oiukatzen zugoi, Sugo, zugoi. <fres> e, zai, zai. sugoi zer da japonieraz? Zugoi bada arrigarria edo bezala. Wow, ara. Ni ni Kosta, ni, ni ni, dauzka, ni, ni dauzka lagun bat eh azkenaldian gutxi ikusi dutena, baina eh asko estimatzen dutena. Ta da eh bueno, la sarteko da nerekoa, baina usurbilen ikasizun eta gero egontzan eh Austinen, Texasen irakasle. Eta ordun eh bueltatu zan eta hitzeidezun eh euskanglisa <laughs> baino mm. eus zan usurrilgoa eta anglish zan texasekoa. Eta <laughs> zan liliuragarria benetan. Da, ni jarraitu nezaken, ne? baino eh, o inglesa asko ikusten dut, ez dakit hitz egiten super tal, baino asko, asko ikusten dut, orduan ulertzen nun. E, baino liliuragarria. garria. Zan, nahi gauzai, zan, nahi pertsonalki gustatzen zaizkit, baino da nire debilidade bat, eh? E, gustatzen zaitela... Bai, osea, eri, bazegon, arkaizkanok ba, e, eh, arkaitzkanok idatzizun eh, bakizue e, eh, udaran nola jartzeuten e, eh, egunkarien azken horrian eta horrela tipo historia bat kapituloka di ojala, igual egunnean behin edo la pues tipo ondartzen irakurtzeko osea, egunkarian, seke eta horri bat. Eta eintzun historia bat, zeinean kontatzen Euskal Herriko, oza, Euskal, Euskal Herri bat, zeinean jendeak hitz egitezun hizkuntza bat, nazten zituna, e, euskara, euskera, gaztelera, inglesa eta frantsesa. Eta zan dena super nastuta horrela. Eta nei pertsonalki batzuntzako izan zan, como, buah, que horror, no seke, eta ni, que guapo, tío. Hortun, pues, ez dakit. baino hori nire gauza da, eh? Baino gero niez, noa, esaten itzak, hola, baino, baino gustatzen zait, gustatzen zaitun zerbait. Zait, zait, zait. Hori gutxenez divertigarria. Osea, nik ere ere ez naiz, ez naizen o sea, hemen izango rollo japonera eskolitzak erabili nahi baldin badituzu ikasi eta serio izan. Ez, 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 ez da hori. Bai, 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 bai lertu, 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 lertu. Ez da hori, baina egia da, eh, pues baita, piskat, eh, pues gauza hoiek eh, zertaz ditzaten eh, ez dakien jendearen aurrean egiten direnean, pues arraro raro gelditzen dela. Bai, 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 hori gehia, hori gehia. Nik, eta... nik neure buruarekin askotan erabiltzen ditut japonierazko oitzako ezaldiak. Ah, Ez bueno, aki. bueno, hori, o sea, lanean harina izenean, nik, osea, o japonieraz pentsatzen dutze, zuk pentsa, ja. harina izitzultzen, ba egun osoa japonieraz irakurtzen, eta orduan, ba nik ez dute esaten, jo, ez dakit zer bazkalduko dudan. Osea, nik pentsatzen dut ja, en plan, japonieraz zuzenean. Ja. <laughs> Eta e, etorkizunean e, baituzu, baituzu proiektuak, oza, sea, zenbat ere proiektuak, itzulpen proiektuak eta horrela. E, Badago ba lankarga ola? o... o bai, o, o, bai, Osea, o ni darumarekin hasi nintzenean zera esan ziaten. E, zuk nahi baldin Noiz hasi zinen, komentatu egon, noiz hasi zinen? Apirinan hasi nintzen, Ze, o sea, nik ez dute esan, ez dute esan, baina berez e, psikologia eta sinuen. Tardun, como o sea, una moto, eh, Aprilian asi eta hortiko gutxira si bertzinen eh Bai, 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 o sea, nintzen eta Aprilian así nintzen itzultzen. Ez zen, o sea, nintzen egunean berean ja lana neukan. Ba, <laughs> así Venture izan zen lehena. Txin, txin, Nik, e, uste, hau ez degula, ez dugula nahiko aztertu. E, interesgarri interes bitzen zait. Eta psikologia ikasi bat zenun, nola pasatu zinen itzulpen gintzera, oza, zin izan zan prozesua. Japoniera ikasi zenun eta jun zinen e, Japoniar munduan sartzen eta hortik esan zenun, benga, ba, honek betetzen hau, edo nola izan zan? Ba, gauza da, e, bueno, azteko, E, ni itzulpen gintzarekin lehen kontaktua duela, bueno, duela ja denbora desente izan zen, ez? Ta, pues, simaz, nire amaren lagun batek eskatu zean mesedez errez eta liburutxo bat japonieratik e, gaztelerara ea itzul nezaken. Ta, bueno, pues, e, momentu hartan duela ja ez dakizen bat urte, ez nekien hainbeste, eta lagun baten laguntzarekin itzuli egin nun, eta bueno, hortik aurrera egia da, ni asko fijatzen nintzen, ez? E, pues, zinemara juten nintzenean edo, e, filme bat ikustera, jo, pues, nuen, e, jo, pues, e, nik onela esango nuke esaldi hau, edo nire gehiago gustatzen zait e, e, gauza hau onela azaltzea, ez dakiz eta pues, horrela hasi eta egia da ez neukala pentsatuta itzulpen gintzan sartzea, baina Osa, ez bakarrik, ez? Baina duela ja bost urte edo hasi nintzela e, pues, mezuak bidaltzen, ez dakit, norma komiksera edo, ez? Horrelako enpresa handietara eta pues, olako batean aurten darumak erantzun egin zidan eta esan zidaten e, pues, e, jendearen bila gabiltza eta proba bat egingo dugu e, ez dakigu noiz, baina e, baina pues, laizte dugu, eta nik esan nien ondo, ba, egiten duzuenean mesedez e, deitu nazazue, proba egin nun, gainditu, eta pues, momentu hartatik, egia da, ez e, inoiz ez zaidala lana faltatu. O sea, beti, beti dago zeo ze egiteko. Eta hori, o sea, arrazoia argi dago. Gauza da, pues, boom izugarria izan dela azken urteotan, azken finan, kimetzu e, zingekin okio osea, nerabe asko hasi dira e, manga irakurtzen, animea ikusten, eta osea, ni nerabea, pentsatzen dut, gu guztiok nerabea ginenean zaila zela, zure klasekide batek, osea, beste batek, zuk bezala manga gustoko izatea, eta orain, ez dizute horrengatik bulin egiten, osea, igual klaseko guaia zara ikusten zuzulako animea. Gauzak asko aldatu dira. Ba, bai. Ba. ba, orain pentsatzen dut lan askos gehiago ongo dela eta itzultzaile gehiago beharko dituztela ere hasi e, direlako katalanez izugarrizko pumandiagon delako eta ere pentsatzen dut itzultzaile gehienak egongo direla hor Barcelona inguruan kokatuta ez berdago ba, ba. maganime ba. gehien eta orduan gehienek jakingo dute gaztelenera eta katalana eta asko pasatuko dira katalanez itzultzera eta egongo dira okupatuta horrekin eta beharko dute jende gehiago. Bai, izan daiteke bai. Ora egon beharko da. Oraintze bertan egongo dira jendea bilatzen ziurrenik. Ba, bai, izan daiteke, osea bai hori ez mila saldu, baina baina zentsua dauka bai. Eske eske gainera eh, Katalunian gertatu gauza bat dala ez dala etena egon. Ez da eh euskera zaibiez bai egonda eten bat. Bai egonda ez eh, dakit anime zaletasun puntu gorenean, porque mangaren ez, akitego, o sea, mangaren ez da horren argi izan, baina animeren ba izan da, animeak Euskal Herrian kriston garrantzea du. Bai. Basikamente, e, jende askoren aurtzaron erabezaroan euskerat euskera animea elkartzi joazelako. O sea, hori... Bai, bai. Vamos. Ni igandetan agian goizeko zortzitan edo zazpitan altsatzen nintzen euskeraz dragoi bola ikusteko. <laughs> eta Eta hori, eta denbora batetik aurrera, etenaldi bat bezala emanda, eta Katalunian ez, eta Katalunian ez, eta egondia gauza pila bat egiten, egiten dituzte azokak eta horrela potenteak, baina eski azokaz, azokez eta gain, em, aurrekoan egon nintzen em, e, begiratzen TikToken, TikToken daude kontu pila bat, e, animea eta mangari buruz katalanez ba, neri hau gustatzen zain, no seke, eta kontatuko izuet, eta kontatuko izuet katalanez. Euskaraz ez dago, praktikamente. E, o sa, manga berri sortu genun arte, ez egon ezer horrelakoa. E, Dena den, Hor, e, eh, Katalunian, eh, ez dela egon baino, nik esango nuke hor, eh, katalana izkuntza, Eh, askoz gehiago erabiltzen delako izan dela. katalanez bai, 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 de... bai egon da etenaldia guztiz ez, baina egon da, Euskaran etenaldi egon den bezala Katalunian asko jeitzi da eta oso baino, gauza minimoa zegoen katalanez eta orain egon da, ba, baina... Ez ez, ba, baina ez dut hori esaten, ez dut hori esaten, esaten dut e, Ba, hori da, baina zale horiek zergatik, e, xa hemen ere Euskal Herrian daude, e, beti egon dira zaleak, baina ez su, bai, bain, dut euskaraz, hori da. Baina zuei zu, zu ez dakit pasau zaizuen, bai, nik sentitzen dut, E, Euskal Herrian e, espazio frikien hizkuntza beti gaztelera izan dela. Bai. Hori da. Oso naturalki, oso na... baia, oso, oso baia ori... Hori, bai. ez da Hemen euskararen erabilera ez delako hain altua. Katalunian katalanaren erabilera oso altua da eta horrek eragindu espazio frikietan mantentzea. Katalana naiz eta. Izan daiteke, izan daiteke. Eduki frikiak ez den katalana. Izan daitek. Right. Gertatzen zait, nire osea, frikiak diren lagun gehienek ez dakitela euskeraz, edo bazekiten bainan erdia aztu daukate, edo ez dakit, pues, euskeraz dakigun batzuk eta ez dakiten beste batzuk egonda, ez zinduzu pues, e, ikusi berri daukazun ez dakit. Ez dakizeren mm. e, atala euskeraz komentatu, ez? Eta hori gertatzen right. zait E, anime eta mangarekin eta gertatzen den zait e, bizitza osoarekin, ez? Naiz eta euskeraz dakigun jendea egon, pues hori, beti dago norbait euskeraz ez dakiena eta azkenean ez, ez duzu hartzen ohitura eta gero bakarka zaudenean ere e, batzutan kostatzen da eta bueno, pues egia da ni e, saiatzen naiz, ez? Nire lagun hoiekin nagoenean euskeraz egiten, baina batzutan sentitzen dut bultzatzen ari naizela eta hori, nik euskera zerbait esan, besteak er, erderaz itzuli, euskera zizan bai. Itzuli, eta azkenean ez duzu, bueno, pues, jo que Bai, bai. Ni, ah, euskaraz, za, niri... izaten da ere, ze euskara eta gaztelania hain, desberdina diren, ez gertatzen da dibidez, amar pertsonako talde batean, bederatzik euskara baldin badakite, baina batek gaztelania bakarri baldin badaki, ja, amar horiek gaztelania zein behar dute, bestela ezin dira ulertu eta eta claro mm. hori gertatzen baina adibidez katalanaren kasuan antzekoagoa direnez agian katalanez egin alko zuten eta besteak esportzu du bat egin pizka bat ulertzeko baina euskararekin <coughs> ez badu ulertzen ezin ez ne, da ez neri, tegin, neri horregatik iruditzen zait e, bizi degula supergara interesgarria zen orainari gea sortzen batzuk eta besteak e, bakoitza bere frentetik eta e, espazio pila bat e, orain dela oso gutxi imaginazina e imaginazinak ziala osea hemen gaudu zeinek pentsatuko luke orain dela bi urte e, euskarazko euskerazko manga bat iburuzko zerbait hariko ginele egiten bat e, nork pentsatuko luke euskerazko manga bat itzul, osea manga bat euskerara itzuli dula Eta nork pentsatuko luke egongo ginela Twitchen e, euskerazko manga bat buruz hitz egiten. Osea, eta orduan, pues, e, ari orain, berandu, agian besteak baino berandu, baino berandu, ba, ari espazioak sortzen, pues, horrelako gauzez naturaltasun gehiago azitze egiteko. Eta nik uste honek, honek lagunduko dula, baita ere, e, ba, beste jende batek esaten, ei, hemen badago publikoa, zenka, eske, gertatzen dana gazteleraz bizitzarekin espazio frikiak da, e, navigatzaileekin esaten den, ez? E, klaro, zuk navigatzailea gazteleaz bali eta detektatzen bali maizu hau e, gazteleraz, osea sea, gazteleazko konfigurazio egin sartu da, ba, orduan gaztelera zenbat izut zerbitzua. E, alegia, e, espazio frikitan, gazteleraz bakarrik bizi bagea, ez badu de espazioak euskera zitza egiteko, ez bali maago espazioak esateko, ei, euskera zalea, zalea gaude, euskaraz nahi dugunak irakurri, ez dago eskintza eta orduan nik esperoet 2008, benetan oso itxero pentsuna hola, eh, 2008 iruan, eta goita lauen eta barta barta, gauza gehiago, gauza gehiago etortzeko. Ba, espero eta gutxinez nire aldetik esan beharra daukat, eh, espero dudala eh, beste e, eh, zenbait sorpresarekin etortzea, 2008 iruan, orainik ezin dut esan zein argitaletxerekin eta zer, baina zerbait lantzen ari garela, bai izango dut, eta e, hori, espero dugula, hori, sorpresa Tanto. polita izatea. Horain, e, falta zaiguna da... E, osea, sea, egin dugu, lehenengo, e, argitaletxe, atzerriko argitaletxe batek argitaratu da euskeraz. Bigarna, e, euskal herriko argitaletxe batek argitaratu da euskeraz. Tain, hirugarrena irugarna, falta zaigu, dala e, argitaletxe espezializatua. Manga oh. bat horretarako or, bakarrik manga... hori, eh, o sea, a ber, e, agian ez da bihar gertatuko, bale? Baino, baino, hori eh, izango litzetek eia bastante eko txutea hundia, ez? De, ei, yeah. hey, ojo, hemen, taber, a ber, a ber, ni, ni ah. ilusia hundia eukatek eia zan. Ah. Eh, e, dut, bizpairu urte barru, e, eh, askoz gehiago gongo dela, zezan nahi dut, eh, Ose, argitaletzeek behar dute haien denbora eh, negoziatzeko japoniarrekin, eta hori, adibidez jarri etekoek esan zuten duela iru urte hasi zirela. Claro, Ez dela izan claro. en plan, orain katalanak ikusi dute eta ai, bauk ere ingo dugu eta claro. ja, eta urte. Eta orduan argitaletze askok orain ikusiko dute eh, katalanek egin dutena, jarri egin eta orduan orain jarriko den lanean eta iru urte barru iritziko dira, edo? Et... Eta gogoza bat, e, eh, ikuslearen, bueno, ikuslearen zako ez irakurlearen zako agian, determinante izan daitekena agian ez, eh? Baina, da, e, eh, claro, eh, serien motzak ari eukitzen euskaraz, eta serien motzak guai daude, porque hasita bukatu azkarriten dia, baina agian eh, ez dute, serie luzeagoek duten eh, ospea, ez? Como atentzioa, at atentzioa deitzeko orduan, E, eh, eskaintza daukana euskaltzaleak dia e, eh, mangak eh, ez dituna ez dituna kezagutzen. ezagutu ezagutu ditu asko segurazki euskeraz. eta eh ja, se ja, ja. se ze, niega con micro es norbaita ikutzen denbora guztian eta kristontzara zara ta da gizu mirai. Agian barkatu. <laughs> ba, ba hori, e, eta orduan, klaro, horrek zailtasun gehiago dauka, ez? Osea, adibidez, E ez da berdina e, X-20 e, itzuli eta jendeari esplikatu behar X-20 zer da edo e, itzultzea ez e, gauza super super e, famatu bat kristo guztiak ezagutzen duna Ode, bueno, e, ez? Manga irakurle guztiak ezagutzen dutena. Eta agian horrek ere bere zailtasunak ditu. Ez dakit. Bueno. E, Baina hori, nire hai... ustez etorriko da. Bai, claro, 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 claro. gauza da orain argitaletxek apostua egin nahi dute, baina agian ez dira ausartzen, pues ez dakit, eh, One Pieceekin hasten, ze eh, igual eh, ez dakit zenbat balioko duen eh, eskubideak ordaintzea edo pues, ez dakit eh, oso zaila edo oso erreza izango den, imaginatzen dut, eh, pues hori, ex-venture edo, baino asko zailagoa izango dela eta garestiagoa, eta beraz, pues, agian hasieran on gauza hauekin hasi ez eta publikoa zenbat publiko dagoen ikusi eta hortik ja hasiko direla gutxinaka pues eh eh ekartzen e, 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 iteren tituloen e, izaera hori ez edo famatu tazuna, ez dakit bai. igotzen no, ere gertatzen den zerbait adibidez One Piece e, euskaldun askok <coughs> erosi dute gaztelera Baidere, o sea, baidere, eta orduan ya. daukate haien apalateian igual daukate One Piece osoa gaztelera, eta dute, eta zer, erosiko dute guztia berriro, esango dute, boa, asko ez dute berriro komiki berdina erosiko beste izkuntza batean egoteagatik. Orduan alde horretatik dagoeneko oso famatua den serie bat urte asko dara matzana hemen ateratzea euskaraz oso arrezkuntua da, eh? Nea, E, nik, nikor gauza bat nahi nun komentatu, e, oza, e, ustez jaikillu zala, vale? Jaikillu, e, oza, e, publikatu zun argitaletxak, azteleraz, publikatu zun argitaletxak, mm. aizan esaten, ustez, eh, oiek ziala, e, pentsatzen zaudela, e, espokon gehiago ez ekartzea, ezalako errentagarria. Zen, suposatzen dut, kriston pagatuko zutela, eta, e, pues, eran igual, jendeak demanda asko ze, bezala zeukala, baina e, ez ziala mantentzen, e, kao, ze zeri luzeak erosten jarraitu sea, jendeak jarraitu behar du erosten. Ja, bai. E, eta, e, e, ziala bezala, eta orduan, e, ustet, ustet e, hori zantzela, e, man gaurrekin izan zela, eta planteatzen zuten e, ez gehiago ez gehiago ekartza. gazteleraz. Osa, <laughs> gazteleraz. Bai, kontuanik ere entzun da neukan, bai. Eta, eta jaikiu, gainera. Osa nahi, et, e, dala ba. serie super famatua e, eta gazteleraz. E, publiko superzabala ekin, ez? Eta ordun dut, jo, nei horrek atentzio asko ditu zian, zesan, ostia, kolega, haue kolabalin badabiltza e, serie honek, osea, bueno, e, manga honekin, e, a berbestak nola hibili behar dian, ez? Jo, ba... Dinle. Ezakiten entzun zuen adibidez eh, One Piece, e, eh, arte gazteleraz bakarrik zegoen manga, eta iragarri dute katalan ez ateratzen atiko direla. Ostea... Jontxuk, jontxuk esaten du, banik, dragoibolako manga euskaraz izateko aukera izango banu, zarrak gaztelerazkoak salduko nituzke eta euskarazkoak erosi. Baina ni nina ez. Bai, bai, bai. bueno, bai, bai. da? aukera ona da, bai, nik ere alako egoera hori ingo nuke, baina nik uste dut E hori bakarrik egiten dugula gian oso euskaltzaleak garen edo ezakit. Ez, publiko guztiak ez du hor lapen. Bueno, ezakit, e, eh, eri konkretuki dragoi bolan da gazteleraz Bueno, or, er, asko pasatzen da. Beste seriekin ere pasatuko da, baina bereziki pasatzen da. Eh, bakoitzak nahi duela ikusi bere hizkuntzan. Osea, horren eh, barruan daukagu E, in, e, leku intimo batean daukagu, dragoi bola, beste gauzak ez dauden leku intimo batean daukagu nik uste askok, eta orduan dun, e, e, entzun genuen modu beste, beste modu batean entzun da, edo zein berdin du, e, ez, gaizki, kaka. E, right. eta hori... eta eh, gainera, oza, sea, hasierako bestiak ere itzuli egin ziren eta asko, o sea, oso politak dira gehienak. Bai. Ah. Osea, guztiak egia esan da. Ta mm. gero, osea, niri gertatzen zait bakarrik dragoi bolarekin. Ze, osea, orain ma, anime edo zein anime ikusita nahiago dut bertsio originala, ez? Baina Osa, naiz eta hasieran euskeraz ikusi edo, osea, berdin du nahiago dut originala, baina dragoi bolan ez. Ta nikuste ere dela eh, o sea, nire gutxienez, nire kasuan eske ezin ez dut jasan hor e, gokuk daukan, o sea, eske bere hau oso, oso, nola esan, doinu altua dauka, ez? Eta, oza, sea, belarriak pitatzen din momentu guztietan. Bani no, ba, ni nago japon irazko gokurein eta esango nuke nahiago nahi dudala dragoi bola orain japon baina eske euskarazko azpaldian ez dut eta japon ba, atea zutenean dragoi bola super, eta duela gutxi zineman atera zuten pelikula berria eta joan nintzen ikustera japonias. Eta japoniasko hau txak superpresente dauzkat eta euskarazkoak Naikoa astu dauzkategia yeah, jo, komentatzen du. Orain super irakurtzen nabil eta Gokuri Joseba Etxeberriaren nabia hartzen diot eta Vegeta Felix Arkarazorena. Se oso espezifiko. Joseba Etxebarria izan zen zetan ahotsa ipinitziona baina e, dragoi bola txikitan, goku txikitan, eta gero dragoi kai biko iztu goku handitan ere, e, sebe atentia. Haotza, pikiona, e, ni, ni, nik ni, gokuren Gokuren haotza niretzat da sebe atentzia, ez da, ni, nik, Joseba Echeverria. Nik izenak Baina... irakurritut eta emantzat hartu et, e, pues, ba. e, bikoizten zuten akzialata, jazta, ez ezak izin dian. o sea, Ay, eta, eta, no, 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 eta, laketa, eta, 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 Kontua da hotz aldaketak egon ziren. Eta goku hasian zen zebe atentzia, gero pasatu zen Joseba Etxeberria izatera, baina gero berri zebe atentzia ara zen. Esate du jontxuk nizetakoa naiz, osea, bai. pentsatut eh, Bai, gazetakoa. Joseba Etxe Barri, Etxe Barria, zetakoa. Hmm. Bai, e, eta e, aurrekoan egon ginen komentatzen, da agian gauza oso interesgarri bat, e, e, aurre, e, zera, dra, e, animea oitu ginen ikusten gazteleraz, bodo barkatu gazteleraz euskeraz, e, eta gazteleraz ere, baino e, gure kasuan euskeraz, e, eta hortik, baino e, bikoiztua, hori zan, puntua bikoiztua izatea zan, e, eta bikoiztua izatetik pasatu gea e, esker, egin handi batean nik uste, e, esker edo, e, e, oituak egotera e, bertxe originalean azpititula ikustera. O sea, ya, e, eaz, eza, bikoizketa azan, como oso, ez? Oso, beti egiten zan zerbait, eta orain, de repente pasatu gara, azpititulo, eta aurrekoan egon nintzen pentsatzen, eta, joder, ba, nik ez dakit bueltatu nahiko nukeen. o sea, be, zait oso potentea, bertxe originala azpititulatua oitzea, Bai, obviamente, nahi konnituzke euskarazko azpitituloak kruntxirrolen, baina eskirutzen zait oso potentea e, eh, oitzea hortara. Ez da, kitzuek nola ikusten dezuen? Karo, mm, ni, nire kasuan, bos, e, da, jakinda, askoz hobe egiten zait, bersio original ikustea, ze bestela gauza asko galtzen dira, ez? Osa, nola esan, mm, eta... Osea, adibide erraz bat jartzeko, pues, badaude bromak eh, itzuli ezin direnak naiz eta saiatu o sea, ezin da, ez? Ta hori gertatzen da, beste gauza txikitxo ask askorekin. Tardun, pues, japoneraz baldin badakizu, noski, eh, naiago nahiago izango duzu bertzu originala. Baina japoneraz ez baldin badakizu, egia da, badagola jende asko eh, ez duela eh, animea ikusteko pausoa ematen, e, eh, irakurtzea gehiegi iruditzen zaionako, ez? Eh? Orduan, pues, nire iritziz, bi bertsioak edukitzea beti ondo dago. Ba. Da, bueno, egia da, zinemara juten zarenean, eh, bueno, hau nire anekdota pertsonala da, ez? Baina, e, eh, kimetsu batera zenean, ez eh, nekien bi bertsioak zeudela, eta eh, hori, pues, sarrera erosi ondoren konturatu nintzen erderazko bertsioa entzutera joala eta en ni en plan de da, da, gogoratzen dut momentu bat eh, ez dakit hemen zuek eh, eh hori trenaren filma ikusita daukazuten edo ez ba ez spoiler hori amaiera kertatzen dena eh? Es, es, o sea, ez da spoiler <laughs> ez eh? momentu vale. bat nun, eh, pues hori zenitzu eta Inosuke eta tanjirok esaten diote rengokuri eh, pues, japonieraz esaten diote aniki, oiabun eta olakoak rollo pues, pues nola deitzen diote eh, e, beraien eh, ez da o sea, ez da bos bezala baizik eta pues, rollo anaia hundia bezala, ez, edo ah. Pues, gehiago dakien persona bat bezala, ez, eta vale, hori vale. Hori, bai, eh, respectu, etan, deraz, erderaz, esate dute rengoku es la pera, la repera, la pera limonera, eta nien duen plan de... Claro, ez que hori... <laughs> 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 bai, zaila da, nola... Zere... Bai, zaila da, zaila da, baina... Zaila izateaz aparte, nik hor pentsatu nuen zera zen. E, pues hori, gauza bai itzultzen ditugunon eta entzuten ditugunon e pues batez besteko adina hola dago. Ta claro. En <laughs> plan, pues, itzultzen duenak pentsatzen du eh, supermodan dagoela la repera esatea, baina claro, egun dagoen... ez dakit, o sea, es de la es de la crítica, eh, o sea, azken finean. Bai, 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 ulertzen dut, ulertzen dut. Bai, bai, bai. Hm. Eh, Gracias Niego ni nintzen, niego nintzen eh, itzultzen Eh, bueno, itzultzen, azpititulatzen eh, Yuri Onaiz, bueno, bai, bai, jurien, bereziki jure naiz ah. ez, eta nik inglesetik hartzen nuen, eta e, miraik e, ustez, jab, bueno, ez, ustez japonieraz e, ulertzen dunez ez, batzutan esaten txian, joe, hau e, hor la jarri ez du, baino e, ez dakiz, baino beste modu batera esaten du edo beste zerbait esaten du, porque claro, nik ingleset, bueno, barkatu nik inglesetik eta gazteleratik mix bat egiten nuen, eh, Gauza batzuk, erraro ikusten banitun, behiratzen nuen bietan eta ikusten nun, a ber, baino klaro, ni japonera ez dakit. Eta orduan hori da, ah, ah, da, eh, konplikatu da arte hori, bai. Bai, ezke galtzen da, osea, eta bai. gainera, segun nundik hartzen duzun, ze adibidez animea baldin bada, pues igual, e, eh, azpititulo ofizialak baldin badaude hortik hartu eta errazagoa da, baina manga ba gertatzen da askotan ez, oraindik e, eh, inork ez baldin badu eh, itzuli ez, gaztelera edo ingelesera, pues, ezin duzu, o sea, pues, hori, eh, beste fan batzuek egindako lana, baino ez daukazu eta fan horiek egiten duten lana, pues, eh, zoritxarrez, agian, eh, ez dute hainbeste ulertzen japoneraz, ez? Haiek os, beren saiakuntzariko beren egin dute, baina pues, gauza batzuk bai, bai. ikusten da, ez igual ez dutela oso ondo ulertu, eta gero ingelesez egindako lan hori e, ingelesez hainbeste ez dakien beste norbaite gaztelerara itzultzen duenean, bai. ere ikusten da asko ingeleseko freizal berboriek e, literalki itzulita, eta enplan, hau, honek, ez, osea, zuk itzuli duen personak konturatu beharko litzateke ez duela zentzurik, ez? Baina, bai, bai. Zarabu? ni, ni, ni nago irakurtzen orain eh, aixil bat eh, gazteleraz baina ez da bertxi ofiziala porque ez da inoiz ogon bertxi ofiziala gazteleraz eh, zen, a ber, futbol amerikanoko eh, <laughs> E, eh, futbol amerikaneko manga bat eh, eukitza bertxio ofiziala gazteleraz, bastante, <laughs> bastante flipatu irutzen zait, ingles eta neko? Yeah. Bueno, Inglés manga etanaiko. zaharra delako dagoeneko. Orain, orain arterako balit, eh, pues moda negongo zen eta bueno, ez pentsa garrun moda. Dagoen pungo Baina bai, egia zaharra, eh, bimila lau edorla Orra. Eta, eta hori, eta esa itzulpena, jo, osea filosofia askokin, filosofia askokin hartu gara, <laughs> baina, bueno, en, gustaten zait eta orduan, pues... Claro, eh, bueno, ir a cursar mañón. Bañón Boronda te asko inez hartzen, irakurtzeko Boronda hartzen benetan. Ba, nik ikusi ditut gauza okerragoak, ikusi ditut eh fansu batzuk eite hasteko eh ingelesera Tinatarretik, o sea, astitu ah e, Google Translate edo Deep Learningeko aplikazio batekin ingelesera pasa. Eta gero hor da, mm. kastelania, frantzesa, italia, eta horiek, e, horren gainean lan egite eta Hor ikusi dut, Doraemonen pelikula gutxi batzuk daudela horrela aski titulatuta e, txineraz daudela asko eta ingelesak e, fandomean badiru diez dago la inor japonira dakiena eta zaiatzen dira egiten alako zerbait ikusi dituz batzuk eta da, ahian, ba, Bueno, pesiko, bueno e, ez badakizu, hobe da, e, ezer, azpitidururik gabe ikustia, azpitidururik baino, ez bezala ulertu duzu dena aldre bezgaiz. Ne, nere, <laughs> nere, nere, juri hona izen azpitituluak, por tzerto, ikusi ditazkezuela eusko mangan, nahi bali mazua. Uh -huh. E, eh, e, eh, nere, nere, juri hona izen azpitituluak eh, daude, egin eh, da, o sea, prozesua zan, eh, gaztelerazkoak eta inglesezkoak hartu, gaztelerazkoak, e, eh, e, itzultzaile neuronalaren bidez euskaratu eta gero jun irakurtzen eta e, eskintzen nion denbora bat e, za, bloke bako eh? Baina egiten nuen bum, eta gero e, juten nintzen hori zuzentzen. juten nintzen zuzentzen e, bainion, baino Ezakit, lana pixka aurrezten zian e, e, nik ezakit kalitatean asko nabaritzen den, e, espero etez, ez? espero etez, Mea, hori, ez ezazu ulertzen bera, duzu jatorrizko e, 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 e claro, erabiltzea izan izkuntza hori ulertzen duzu beste gauza bat da erabiltzea Google Translate bezalako aplikazio bye. bat ulertu gabe eta e, ordan piratzen zara esaten dizuna eta Hori hori da arazoa, ez? Ze azken fian, nik pentsatzen dut, pues hori esperientzia asko daukaten itzultzaile gehienek E, tresnak dauzkate, ez? Eta, oza, itzultzeko, pues, agian, ja, testua tresna horrek, ez? E, ordena gailuan jarrita, irakurtzen dizu testua, eta hitz e, bera erabiltzen den bakoitzean, edo espresio bera erabiltzen den bakoitzeak, programatu, programatu dezakezu, eta ja, zuzenean, e, horrek, e, eh, pues, em, guztitan emaitza bera jartzeko aukera daukazu, eta horrek lana horrezten du, eta bar, sa, nik ez ditut erabiltzen, eh, momentuz, baina yeah. nik zuzenean beti eh, testu bakoitza irakurri, eta nik eh, zuzenean itzultzen dut esaldi bakoitza, ez dut, e, eh, itz konkretuetarako bai, eh, erabiltzen dut, nire kasuan, jiso.org deitzen den online dagoen iztegi bat eta asko gustatzen zaitze gero e, pues aukera asko ematen dizkizu ez osea margotzeko aukera ere badaukazu mugikorrean ez badakizu nola irakurtzen den kanji bat eta bueno nik hori erabiltzen dut uh -huh. mira eta gero beste iztegi berezi bat dago ere eh, onomatopeientzako. Ta ez dugu onomatopeiei buruz ezer hitz egin gaur, ze ikerrekin bai hitz zenuten, baina osea, egia da onomatopeien kontua sa, ja kontua partea dela. Nahiko berezia japoneraz. Eh, eh, onomatopeien iztegia eh, iztegi, Ezken ezagutzen dut bat, webune bat deitzen dela, de jadet de, de netu. Bai, hori, hori da, Bai, e, egun, egun, batean, e, egun batean e, ni jarriko, egun batean ni jarriko naiz teknikari eta eingo dugu ikasi japoniera euskaratik e, Iker, Hector eta Mireirekin. <laughs> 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 bai, porque porque Nick hortaz gutxi. Nik hortaz gutxi aporta dezak, edo baino, jo, eh? Bai, bai. Zidera Bai, bai, ni, ni, teknikari, ni teknikari, ni atzean, ni hor eh, jartzen gauzak, eta bai, bai. E, baina eske oso gauza interesgarri iruditzen zait, eh? Da, zerbait, neri, neri gustatzen zait internetetik gustatzen zaiten zerbait, Esa, hori da. Horrelako e, zerbait egiten ari gehan abezelako zerbait, telebistan ez dauka espazioa. Eta ez dauka espazioa, porque ordu batzuk daude, porque gauzak oso mugatuak daude, porque em, bestela berroita marmila fandom ezberdin gauzakin gauzak inbarko zenituzke, eta ez dute ematen orduek eta hemen egin dezakegu. Eta bai. pues, ia balia gabe, egon gaitezke horrelako hau zakiten. Eta hori oso gauza potentea. Ba, bai, eta... gainera, ose, gazteleratik japoniera ikastea, ba, desente arrunta izan daiteke, baina euskeratik ez dut uste egongo denik. Eta, eta kuriosoa da, ba, porque... E, hori eda asunta, hori bai, bai, esatera ninduan. beraz, o sea, berez adibidez, e, ura, ez dakit, ura mirai da, eta japonieraz esaten duzu, kano joa mirai da. Osa, sea, ah. berdina da, aditza berdina da. Bai, eta, bueno, ez ordena gramatika, bai. azkenean oso berdina dela. E, esa, esan dut ura mirai da, eta esan dut, nola, ura mirai esaten dara, bai. baina zi si miraiek beste esan da, badaka, <laughs> eta korto <laughs> zirkuitatzen <¿nean>? bai, <laughs> bai, bai, bai. Ditet, ura, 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 eh, misu, ura, bai, bai. Eskerrik asko jarraitzatik ikerrek zei... Pentsatzetik ikerrek zei esango... Esan behar zeizula. E, bai, ba... A ber, ah, behatziak, eta laur den dia. E, uh, ni guztaren nago, zuek zer nahi dezue egin ezakitu. Osa, ni gelitu nahi e, utzi zake goemen, nahi dezuena. Ni... Ba, ah, ezakit, agian, e, super guztora nago, baina agian luztegia egiten badugu bideo gero jendeari pereza gehiago baten dio ikustea. <laughs> Ez Vale, eh, jontxuk esaten du, ondo amaitu txarleta, baina faltzera, egon oso interesantea, Japonia rikastarera apuntatuko nahi. ondo esker, bagiko dugu, eh? bai, bai, nik uste hori egin dezakegula, bueno, iker bidatzea pues, eh, azkenian gure ordutegia mugatuko du, baina nik uste igande edo, iganderen sea, batean egin egin daitekela. Alen, baik, alen uate berrek esaten du, bai, klasea kasi. Ojo, eh? Ojo, ojo, demanda, demanda. Bai, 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 hemen jendea dago, eh? Pues, eh... Gainera, eh, niego nintzen mireirekin aspaldi, eh, itze egiten, eh, agian egin genezakela eh, saio bat, ez, ez irakatzik komo tal, baino eh, animetan eta mangetan asko agertzen dian esaldiak eta horrelako tipo ez dakit. Eh, eskerrik asko esateko adibidez, e, eh, ezakit, ezakit nola jazten da, baina eh, eh, denbora guztin honega maz antzeko... antzeko ah, bale, bai, unertzen dut urain, zer, zer, esan nahi duzun. Ja. Osea, horrelako, e, eh, euskeraz edo gazteleraz, itzulpen zuzenea, zuzena ez daukaten, eh, gauzak azaltzea esan nahi duzu edo. Esan nahi dut, eh, tipo, ba, ekizu heliburutxoiek... Eh, E, Euskal Herrira etortzen dianean, e, tipo, e, autobus galtokitanta jartzen dituzten. Ah, ituztenen. vale, bai. E, expresiones e, comunes da horlako mierdak. Ah, vale, bai, e, bai, bai. No les no les bestea, eta horrela, pues ez dakit. E, eh. Tipo, e, ikasi aur, e, e, zure burua aurkezten e, japoniraz, nik zer dakit, horrelako gauzak. A, e, experimentu ez dela, eta geroia, jendeari gustatzen balin bazteio, pues ya agian zerbait, como, ez, jarraik pengeia horrekin. Baina mm horrelako -hmm. zerbait egitea, nahiko simple izan daitekeela, porque gausa basikoak izango zian, pues, guai egon gozan, eta iruditzen zait eh, eduki bastante guai izango zela. Ba, bai. Eta gero nik uste jendeak ere eh, jakin nahi duena de la pues, eh, animean asko ikusten diren esaldi hau eta bestea, ba, bai. ea benetan erabiltzen diren edo ez, e, badaude asko erabiltzen ez direnak. Eta ez? nola esan dezaketa hau benetan ondo esan da, edo ez ze eta eta agian e, ikusten dituzu japonieraz eta osea japonieraz esateute agian e, zerbait eta gazteleraz es, e, esaldi berdinak dauzka azpitituloak hitz e, ez berdinekin por, por lo que se agian dalako expresio difuso bat edo horlako zerbait ah, Horda, bai, pues, bai. ez eta horlako gauzak interesgarriak zen daitezke Eh, bira, Bota, bota, da hemen eh, proposamena jendeari gustatu zaio, así que ez zuek pres bali más nipres ni pres nao. <coughs> eh, <coughs> hori jungo gea, jungo egiten. Mm -hmm. Ba, nei balin bazue hemen bukatzen dugu eske eh, Twitchen e, egiten dira raidak. E ba, kizu erraidak zer dian? <coughs> Pokemonen egiten dira, erraidak. Ez, ez, ez. ez, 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 ez <coughs> raida, raida da e, ikusleak bidaltzea beste stream batera. Ah. Vale? Eta ah, orduan horrela elkar laguntzen dira eh ah, eta bar. Eta e, nola e, tipo bat sartu dan zuzenekoa egiten, ba, eta orain ikusleak dauzkan e, pentsatu eta gian interesgarri izan daitekela raid bat egitea, pues, apiskabat, esperientia esperi, esper esper bizitzen dut. Zuek, e, uste ez zerrez. Nik bialiko etrai da, bale? Eta, bueno, oza, orduan, horrela e, utziko dugu, bale? Oza, hemen utziko dugu, eta jarraituko dugu. Ne? Oza, ni pres nago, zuek nahi dezunean liatzeko, oza, ez, ez daukat. Bale, itxego dugu e, datari buruz. Eta, eta e, gaur egin dugun bezalako beste elkarrezketa bat ere egin dezakegu. Da, bai, bai. Bigarren liburukia iristen denean edo igual zerbait komentatu aldu. Bai. Bueno, bai, eta, no. eta gauza berriak e, kontaitezkenean, baita ere. E, bai, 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 Eta gero ikerrekin ni ere nire, nire kabuz egiten egon nintzen eta ah, nire, Japoniako, osea, Japonian bizitzeari buruzko anekdotak eta hola ere, agian jendeak entzun nahiko ditu, ez? Bai. Ba, niri, bai neri bai, horrelako eduki bai, bai. oso interesgarri irutu bai. zait. Alako eta, edukiak badaude asko interneten hor eh, baina beti gaztelania ez edo ez? Eta bai, eta gero aparte, osea, zen gozenera euskaraz, azaltzea gauza hori. Bai, eta gero aparte nik oso gogor kontra egin nahi diot eh orain gaur egun dagoen mezu orokorrari en eh, ez enplan o eh Japoniarrek eta Europarrek, osea, oso zaila da lagunak izatea, eh Japonia oso polita da bidaiatzeko, baina ez, baina ez zaitez bizitzera joan, ez, osea, olako asko esaten da orain, eta niri, esa ez zait bat guztatzen, ze, osea, ez ekit, eh, ondo dao zer dagoen azaltzea, baina ez dakit eh, nola esaten den orain, eh, Ea... Punto, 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 nean utzi ez du, jendeari gogoa sartzeko hurrengo urrengo estremera vale. Punto, vale. eh, punto na, eh, en plan desarrolloa nahi balin baizue, urrengo sartu. Urrengo era sartu. <gülüyor> okay. <gülüyor> okay. <gülüyor> okay. vale, okay. Ah, eh, ra ra raide ingoet, vale. Eta ordun jungo sabialiko za dituztet, eh, trikuxabi baten gana, dagola, ah. beldurrezko joku batera jolasten, Eh, <gülüyor> <gülüyor> bueno, eh, ba, nahi balin bazue, pues, Ese yo estuve en el partez eta hori. Vale. E, eh, orduan, a ver. Vale. E, eh, berez agertu beharko litzaizuek ez zerbait, pentsatzen dut. Eh, ez agertzen, agian gaizkin dut. Itxo, Be bestela saiatuko naiz. Eskerrik asko, eh, rekirek. <laughs> <laughs> Eskerrik asko, rekirek. Bale, orain bai, orain bai. Eh, ah. eman bar diozu ez zerbaiti, inizia rai de eh, Puede ser? Eh, Baina ez dago nion botoi... Vale, bost espectador, vale, bai joa. Eh, bueno, babialiko zaituztez, vale? Eh, eskerik asko pasazetenei eta urrengo arte. Maizkaz, kutuei. Agur. Agur.